Kaixo, bagato zona Moodle buruzko informazio gehiago ematera, ez? Dakitzuenez, aurtengo Moodle Gasteizen ospatuko dugu, 2017ko urriaren 20an, eta bueno, gure helburua da danontzako bilgune politx bat antolatzea, ikasle, garatzaile, Eurentzat Moodle antolatzea erronka handi bat da, baina aldi berean aukera paregabea. UEUk ibilbide luzea du online formakuntzan, horretarako bere ikasgela virtuala beti Moodleen oinarritu da, eta nahi du bere esperientzia besteekin partekatzea eta besteena ere jasotzea eta besteengandik ikastea. Hori da, horretarako, saiatuko gara UEUtik pasatutako ikasle, irakasle eta lankideak ekartzen, eta baina horretaz gain, zuek be, konbidatuta zauzte, orduan gogoratu zita, Urriak 20, Gasteizen, hori da, eta ekainak 19tik aurrera zabalduko dugu izen ematia, uda horretik ez ahazteko eta uda ostian be egongo gara harremanetan. Animatu!